Realeko lehen taldean Europara bidaiatzea plazer bat da. Hegazkin erosoak, izar askotako hotelak, hotelen gelan minibarra, baina realzalentzat hain erraza eta erosoa izango ote da Europan zehar bidaiatzea. Ez dituzte. Normalean, Peñatako jarraitzaileak dira fidelenak. Goazen Erreala Peñako lagunak zain dauzkat. Bueno, ikuste dut, apuntatu dazkazola, Europako hiru hiri, Donetsk, Leverkusen eta Manchester. Hori da. Joateko asmoi bai, gara? Hombre, asmoa bai, eta gogoak eta iluzioa ere bai. Kontua da, ber gero nola ematean gozak, sarrera kontuak eta dirua eta hori dana, baino... Eta bidaia, gauza da, hori, nire kasuan adibidez, goain dela 10 urte aukera berdin eukin nun, baina 12 urteekin eta garai hartan, ostra, diru asko zen eretzako eta baita ere txikian izanez gogoak ingatu nintzen. Orduan, nik uste aurten aukera guzti eta lotzi berkuraz. Baina oso bat, badakite egido eta olako lekutan ibili izatela. Peña. Bate bat ibili dara hor bueltaka kilometro asko egiten, ez da? Hori, txikian bigarren maila da, beti galetzen da, bigarren mailan da nola, oste gumo gaitu ba, egidon nintzeo eta zer da. Zer albaceten, Gadizen, egidon. Orduan sortu zen Peña, Reala jetxi zan egunian, Valentzian, hiru behatu ginen hartan da zoritxarrez danak neharrez bueltau berri izan ginen. Oain Peñako ageanak eta ginen estadiotikan, eta kaletik hangin zen, imaginatu, show hori, kriston derrama, eta bertan kale baten zeuden tabernak eta terraza da, jende guztia, guri guztian eharrez dago danak altxazian, behen asientotatik, txalotzen, animo mutilak, eta hortik zen Valencia taldeko veteranuen presidentzia, eta barrura, behen lokal barrura invitatu zigun, eta bertan animatu zigun Peña sortzea. Bain laguntzak egiten bertzun momentua zen, eta hortxe, holaxe erabak izan Peña sortzea. Bueno, bai honen inguruan antolatzen dituzue bidaiak, ezta? Mapa, interneta, tragotxo bat bai ikusten dut. Bai. Eta baina adibidez Championserako nola bilatzen dira sarrerak? Leonen kasuan, enteatu ginean, baten batzuk, pirataren bat, Leonea juntzada, diruakin, bai, sarrerak hartzia, eta Leonea ekarrizitu sarrerak. Pirata honek, 30ko sarrerak, 15 euro gehiago kobratzen du bakoitza. Negozio egin zuen orduan. Baina, bueno. Azkenean zen 40 euroko txartel bat. Bueno, merezizu baina, Baina, bueno, azkenean merezizu, baina, bueno. Badago abestiren bat, beti, Peña, taldeak, kuadrillak abestin bat dala betikoa, beti, ez dakit, identifikatuta sentitzaten hori abestu dugu. Goazen Erreala. Bueno, hori kantatu bako, ez? Nik ere bakit hori, Monta puntua. Zelan da? Goazen Erreala. Beste jarraitzaile batzuk nahiago dute bidaia modu erosoagoan prestatzea. Horretarako profesionalen laguntza eskatzen dute. Bidaia agentzia batera etorri gara, informazio eske. Kaixo? Bueno, Realak Europan jokatuko du aurten, eta Reala ikustera jarraitzaile askok joan nahi du. Batzuk joango dira trenez, beste batzuk bizikletan, motorrean, barkoan. Zuek ze aukera eskaintzen dizkiozue jarraitzailei Europara joateko? Destinoa dan arabera autobusez edo hegazkinez. Normalian bi aukerak egoten dira. Distantzien arabera, batzuk aukeratzen dute autobusa, beste batzuk hegazkina, eta diruaren arabera ere bai. Eta orain, bueno, hiru destinoak, hiru helmugak dira Manchester, Donetsk eta Leverkusen. Autobusez joatea hirureta ere nahiko zaila, ez da? Hegazkinez gehien bat. Hegazkinez, asko zerosogoa eta prezioaren arabera igual, kasu honetan hegazkinez gainera hobeto. Bai. Pero Ukrainiako kasuan eta Alemaniako kasuan, pentsatzen dut Alemania autobusian, baino... Jendea batez ere zoratzen dago Manchesterrera joaterren, ez da?
Jende guztia galdezka eta Manchester gehienak. Bai, Baten bat, Ostegunen nintzen zozketa eta ia ostiralen jende pilo bat zehonaten zai galdetzeko. Orduan hori, oraindik ez daukagu informaziorik, bidaian informaziorik, baina bueno, badakigu atako deula, oraindikan eta ja jende pilo bat dago apuntauta. Eta Manchesterrera joango bagina, Manchesterren zer daukago ikusteko? Ez da destino oso habituala, egia esan. Jende gehiena Londresea juten da, igual gehien eskatzen dana da o Londres o lako lekun bat, baina Manchesterrea ez da juten jendea normalen, ez da bidaiatzen. Bueno, eta benetan kasta daukaten realzaleak dira askotan gazteak, ez daukate diru asko, bidaiatzen dut autobusez, ni gogoratzen naiz ni jokatzen unean, Kadizera, Sevillara 40 graduan autobusez 17 ordu, urrengo unean bueltatu igandean, igual 3 huts galdu, urrengo unean astelenean lanera joan behar fabrikara. Bueno, hori beti existitu da, baina orain gehiago igual krisiakin, jendeak diru oso gutxi daukalako, ezta? Bai, jendeak gogo asko dauka, baina aldala gehiago begiratzen du, bai, nola joan leken eta prezio merkenen aldala. Orduan, gazte jendea gehien bat, autobuseko aukerak eukita, normalean autobusak aukeratuko dizu. Azkenen nahi duna da erreala ikusi eta disfruta. Eta ze bezero mota etortzen ari da? Gehien bat lagun taldeek edo kuadrilla, jende gazteko kuadrillak. Baina semiak edo mian ilusioan aitzakierekin gurasok pixkat galdezka, pixkat familia juteko aitzaki horrekin. Hori da ez, aurraren ilusioa bete behar da, eta aitzaki horrekin gurasoak ere plana montatu eta bidaiatzen dute, ezta? Bai, hori da. Bai, gainera galdetu digute, familia herrik edo ekiko genituzken, ez dakigu, baina bai. Badago aukera. Bai. Eta adineko jendea animatzen da? Baita aurrekon Lionera juteko, etorri zen 75 urteko amona bat, bere ilobakin juteko eta urduri zion da. Esaten ziten, hemen eseri ziren biok eta esaten ziten, nola esan? Jota, sarrera aukiko dut eta urduri. Eta lortu zuen joan zan? Bai, azkenen juntzan eta, pozik jungo zela. Bueno, eskerrik asko informazioatik eta ea realzale asko ikuste ditugun Europan zehar, ezta? Ondo segi? Aupa Real. Aupa Real. Gero arte.